2005an sortu zuten De Parkel Parkinson elkartea, Debabarrenean Parkinsona dutenen eta ingurukoen bizi kalitatea hobetzeko asmoz gurekin da idazkari eta zuzendaritzakidea Naiara Mugerza. Arratzaldeo, Naiara. Kaixo, Naiara. Arratzaldeo. Naiara, lehenik eta behin agian galdera tekniko bat egin nahiko genizuke hobeto ulertzeko lagunduko diguzulakoan. Zer esan daiteke gaixotasunaz? Zer dela eta sortzen da? Bueno, printzipioz gertatzen dena da dopamina falta badagoela, ez? Neuronen artean azkenian behar da sustantzia bat, nahi dosuna egin ahal izateko. Bai fisikoki eta bai psikologikoki. Eta orduan dopamina hori falta da, gorputzak ez du egiten, edo gutxio egiten du, eta horrek dazka, sintoma pilua eta hortikan sortzen da Parkinson gaixotasuna. Sintoma gaipatu dituzu, behar bada ezagunena ikara edo dardararena da, baina badira gehiago, ez da? Ezagutzen ez ditugunak. Badira asko. Parkinson da sintoma oso ugari eta desberdinak ditun gaixotasun bat. Egia da dardara dana ezagunena, edo Parkinsona aipatzen danian, igual danok dardara horrekin. Etortzen zaigu burura, baina da zertan izan behar. Daude sintoma motorrak alde batetik, dardara, baina martzan ere moteltasuna, muskulatura pixkat horarasuak, blokeoak suertatu aldira, eta gero sintoma ez motor oso bestelakoak. Psikologikoak, aparatu digestiboan arasuak, loan ere eragina daka, sintoma oso desberdinak eta oso anitzak dazka Parkinson gaixotasunak. Ego Euskal Herrian 10.000 gaixo inguru daude, zuen eskualdean? Gure eskualdean esan digutenaren arabera, gutxi gora bera, 300 pertsona egongo dira Debabarrenan. Suposatzen da, hitz egitan ere gari garela, 70.000 biztanle edo daudela, Debabarrena mailan. Debabarrenako De Parkel Parkinson elkartetik zatozu. Zein da zuen lana, zelan egiten duzu, zein da zuen helburua? Bueno, gure helburu nagusia eta horretan hasi zan, sortu zan elkartea eta hortan jarraitzen dugu, eta da Parkinson gaixotasuna daukatenen bizikalitatea hobetzea. Ez bakarrik gaixotasuna daukatenek, baizik eta senideek edo zaintzaileek, eta askotan pertsona berdina izaten da, senide hori zaintzaile lanak hartzen ditu. Pentsatzen dugu hortarako izango dituzuela hainbat zerbitzu, ez da? Masajeak edo talde terapiak edo dena delakoak, ez? Gure elkartean De Parkelen dana egiten da talde lana da. Orduan, alde fisikoa lantzen da, fisio batekin ariketa desberdinak egiten dituzte, eta gero psikologikoki ere, memoria, errehabilitazio kognitiboa lantzen da, norberan egoera ikusita eta ezagututa pertsona hori, nolabait ariketa bakoitza pizka bideratuta dago, baina dana talde lana. Oso giro atsegina, Mailok oso ondo hitz egiten du, baina egia da oso giro ederra dagoela bertan, eta bertan ez zaude bakarrik, ez? Etzian beti kriston babes eukitzen dozu, baina berezi azaraz, normalian etzian bakarra izaten zara, ez? Parkinsona dakana, eta elkartera juten zea, eta hor ezea bakarra. Hor bertako danek dakate arazo berdina esango genuke, egoera desberdina izan alda, eta pertsona bakoitza mundu bada, gauza guztietan, ez bakarrik Parkinson gaixotasunean, baina sintomak, esperientzia kontatzeko, mesede handia egiten duela esango nuke, ze bertara juten diazen guztiak hori aipatzen dute eta aipatu izan dute betidanik, ez hasi ginenetik. Eta ia badira 16-17 urte elkartean gaudela lanian. Parkinsona duten pertsonekin egiten duzuelan, noski pertsona horiek familiak, senideak eta gertukoak ere badituzte, zein da gertukoei zaintzaileei, esan dezagun, ematen zaien gomendioa, ematen diezuena? Bueno, lehenengo gauza da onartzia, ez? Ze askotan, ez da erreza diagnostiko bat ematen dizute, eta diagnostiko hori onartu behar da, eta norberak onartu behar du, baina etxekuek ere onartu behar dute, ze azkenian Parkinsona geratzeko etorri da, eta ekarriko dituen aldaketak edo egokitzapen horiek norberak egin beharko ditu, baina ondokuak ere orduan nolabait ezagutu, onartu, aurre egin, eta batzutan ere elkartean egiten da talde terapia, baina bakarrik senideen dako. Senideen artean ere bildur batzuk suertatu aldira, galderak, zalantzak, batzutan igual gauzak ez dira ondo ulertzen, eta alde batetik gaixotasuna dakatenek sintoma horiei aurre egiteko lana egin behar da, eta bestalde psikologikoki hor senidei laguntza hori ere eskaini. Eta beraien artean ezagutu, eta beraien esperientziak ere
kontatu. Mailo, zuri zertan lagundu izu Deparkelek? Ba, onartzen eta ikusten nire futuro, nola zen? Etorkizuna, hori da. Nire etorkizuna ez dela hain beltza lehenengotik pentsan una bezala. Bueno, hain ikusten azu, Hoi nago, en fase dantzari. Klaket. Baina hori, lagundu zien nire futuro hori, nire ondori hori hobeto ikusten. Bildur hori pixka kentzen. Bai. Bueno, Mailo, zu lasai, lehen zeuk esan duzu gaina, ni lasai nao. Ona sartu aurretik ere, momentu batean sentitu duzu, gero lasaitu. Bai, hemen ibiltzea bueltaka txakur txikile bezala etorri talde. Bai, eta herrita egiten diozu tarteka eta... Hombre, bueno, zuek ere zuen talde lan hoietan, hitzegin ere asko hitz egingo duzu, ez da? Bai, ia egunero lehenengo gauza da dana holan borobian jarri, eta hitz egin. Ba, igual norberak egun hortan zehozedaka kontatzeko, edo esperientzia berri bat, edo neurologara junda, edo zehozer irakurri du, eta azkenian hori gertutasun hori laguna gea, famili txiki bagea, eta lehenengo hitz egin, lasai egon, eta gero etorriko dia egin beharreko gauza horiek, egunero. Naiara, gai hau dela eta zein da zuk gaur zabaldu nahiko zenuken mezua? Bueno, elkarteak laguntzeko daudela, neurologoek eskaintzen duten edo Osakidetza aldetik jasotzen den laguntza eta tratamendua beharrezkoa eta oso garrantzitsua, baina jakinda Parkinsona gaixotasun sendabedirik ez dakan gaixotasun badala, badagoela aurre egiteko zer gauzak, eta hortan elkarteak laguntzen dutela ze sintomak pixkat arintzen eta bizikalitatea hobetzeko batzutan truko txiki horiek ez Mailok lehen esaten zuan abani patatak zuritzen ditut dantzan. Hor ere egunerokotasun hortan trukoak erakusten dira, batzutan guk esan da eta beste batzuk norberan esperientzia kontauta eta bakarrik ez sentitzia, ez talde hortan sentitzia gustora eta beraiek dakaten ez dakit, helduleku eta babes hori hor dagoela, eta nik Deparkel aurkezten dizuet, baina oso elkarte desberdin asko daude, leku guztietan, eta nire gomendio da bertara jun, beldurrak eta alde batera laga, ze hori ere kostatzen du askotan, esaten duzu, bakit hor dagoela, norbaitek hitz egin dizu, baina pausu eman behar dozu, ze askotan, lehenengo gauza da onartzia, ez? Irtengo naiz nire zona de konfort horretatik, ez? Eroso nau, ara junbia naiz, ez ezagunak, egun batzuk beharko ditut lasai sentitu arte, eta nik beti esaten dut, etorri, eman aukera zure buruari eta eman aukera guri, eta gero erabakiko dozu. Gustora nau, jarraituko dut, baina probatu behar dozu. Ez badozu probatzen, ez dozu jakingo. Eta telefonoz, nik kontau aldizut, nahi dozun guztia, edo entzun nahi dozuna, baina etorri behar zara eta probatu behar dozu. Ze Parkinsona beti berriro esango dut, geratzeko etorri da. Orduan landu behar da, eta zenbat eta gehiago gauza desberdinak egin asko hobetu izango da. Eta ikusten da, jendia aspalditik handau, hasierako jendiare elkartean dago, eta beraien kontatzen duten hola da. Benetan merezi duala, eta aukera eman, eta etorri eta ez bakarri geratu.